Santillo jaiek pasau berri ditugu, eta zer baino lehen eskerrak eman nahi nizkie, bai herritarrei eta bai ostalariei. Beraien lana eta ardurei esker jende pilaketak saiheztu ditugulako. Esan behar da, gure herrien gaixotasunen fokoik ez dagoela, baino honek ez gaitula erlajazioa eman behar, eta gogorazi behar da ez, COVID-19 oindiken gure hartin dagoela. Santillotako lan gau pasadeu eta oin gainindazkeu sainazioek, danantzako die data berezilek, sainaziouna, baino gogorazi nahi deu, festak ez ditugula ospauko. Santillotan egin bezala, sainazioetan ere, zenbait neurri aplikako ditugu, horien artien, aforuen kontrola, kalien alkohola erateko debekue, udaltzain guk ere indartuko ditugu, eta jatetxiek, tabernak eta txokuek gaueko 12an itxingo ditugu. Honekin batea, herritarrai eskau nahi dizuegu ez, arduraz jokatzeko, planak berpentsatzeko eta jende multzo horiek saihesteko. Eta bisitari esan nahi dizugu, egun hauetan Azpeitian ez dela festaik egongo, Azpeitira ez etortzeko, egoera hobetzen danien gure eskuk zabalik izango ditugula, baina bereziki ez, uztailin 30, 31 eta abuztun batien Azpeitira ez etortzeko dei hau zabaldu nahi dugu. Esan behar da baita ere, pandemia hau hasi zanetiken, herritarrak eta eragileen parte hartzie eta konpromisue oso hurbil sentitugula, eta denon artien egoera honi aurre egiten nahi geana. Eta aprobetxatu nahi dugu ez, udaletik eskerrak emateko, azpeitiar guztiei egoera konplikatu honetan erakusten nahi zaten jarreriak.